Mikel, hirugarren galdera. Nola ikusten duzu elikadura burujabetzaren kontzeptuaren ibilbidea Euskal Herrian? Elikadura burujabetzaren kontzeptuan paksuak aurrera eramateko ez dira kolektibitatea, mezuak, gizarterekin batera gehiago partekatu eta landu behar. Modu horretan, elikagaien merkatuen interes pribatuek duten pisuari aurre egiteko. Elikadura burujabetzaren asuntua niretzako benetan gure herri estrategian estrategi zentral bat izan beharko litzateke. Momentu honetan, 20 urte pasa dira kontzeptu hori Via Campesinan sortu zanetik. Momentu orain dela urte batzuk, orain dela 21 urte Euskal Herrian proiektu esanguratsu batzuk egon ziren bai sindikatuaren aldetik eta bai esate baterako erralde hiltegiaren aldetik kontzeptu hori gauzatzen saiatu zirenak eta gainera lortu ziren gauzak, lortu ziren aliantzak, lortu ziren kontsumitzaile, baserritar, eraldatzeko guneak, lortu ziren erlazio horiek oso politak izan ziren eta niretzako gainera importanteak eta gainera izan zirela erreferente bat estatu mailan esate baterako, baino bai ikusten dut garai hori pasatuta, bai kontzeptua orokortu egin dela, bai esate baterako administrazioetatik hartu dutela izena, baino barruko muina kendu egin diotela, ez? Zergatik esaten dut hau, kontzeptu hori nahi badugu aurrera eraman, eta gainera Euskal Herrian oso dan moduan esan nahi dut, txikia dela, kontsumitzaile asko daudela, baserritar ez asko, baino aukera asko daudela aliantzak eta harremana zuzena oso errez egiteko. Ez badago atzetik, berriz politika argi bat eta estrategia argi bat hori bultzatzeko eta horren inguruan esperientzia ezberdinak sektore ezberdinetan eraikitzeko eta aurrera eramateko, ezean gelditzen dan kontzeptu bat bihurtzen da, ez? Eta hori da nik daukadan sensazioa. Batzuetan asko aipatzen dugula, gainera aipatzen dela goi mailako erabakiguneetan, baino ez duela bat egiten erabiltzen duten kontzeptua martxan jartzen dituzten politikekin, ez? Eta azken adibidea garbia gainera, orain onartu den nekazaritza lege politika, Euskadiko nekazaritza lege politika, ez? Bai ikusten direla hainbat urtetan eta hainbat alditan, esate baterako nekazaritza ekologikoko sektorearen kontra egindako saiakerak, kontrola eta zertifikazioa kontseilutik kanpo gelditzeko berriz hartzen dutela eta berriz adiatzen dutela pribatizatzen eta pribatuen eskuetan uzten, ez? Dira, betiko saiakerak berriz jartzen dutela mahai gainean eta gainera aldi honetan egiten dutela elikadura burujabetzaren izenean. Orduan, nik uste dut politika justo kontrako bidetik dijoala. Eta gero beste gauza importante bat. Eta nik askotan pentsatu dut eta jarraitzen dut pentsatzen. Europa mailan gobernuek oso argi daukate batzuetan estrategia bikoitza eduki behar dutela. Zergatik esaten dut hau. Ikusten dutelako bai, nekazaritza edo agroindustria potente bat izan behar dutela, supermerkatu edo agroesportazioa egiteko, baina oso argi dute beste moduko nekazaritza eta abeltzaintza bat izan behar dutela, beraien kontsumitzaile eta hurbileko merkatuak elikatzeko. Eta estrategia bikoitz hori jartzen ditu baliabideak alde batetan, baino besteetan ere, eta gainera ari direna da
alde batetik bereizten, baina baita ere apostu bat egiten tokiko merkataritza hori eta tokiko kontsumo bide hori indartzeko eta horren inguruko, elikadura burujabetzaren inguruko proiektuak bultzatzeko. Eta ez da kontraesan bat. Dira, estrategia bikoitza. Bueno, hori Euskal Herrian ez da inoiz ulertu. Hemen ulertzen dana da gobernuak eduki behar duela estrategia bat, eta estrategia horren barruan ez bazaude, hilda zaude. Hilda zaude, hilko zaituztelako, esan nahi dut. Ez bada modu batean, bestean, egongo dira bueltak ematen eta saiakerak ematen, ez bada politikoki, legalki, ez bada legalki, ekonomikoki, proiektu horiek zapusteko. Eta hori ez da, ez herri moduan, ez inteligentea, ez etorkizuneko elikadura sistema zuzengarri bat izateko, estrategia normala. Orduan, behingoz, nik eskatuko nukena, izango litzateke, goi kalde horietan dauden pertsonek estrategiak egiten, pentsatzeko, bi aldeak edo bi estrategiak bultzatzea ez dela kontraesan bat. Kontrakoa da, kontsumitzeko edo merkatuak egiteko bi modu paralelo bat jorratzea, guztiz kompatibleak, eta gainera zure gizartean erdigunean jarrita, beraiek, kontsumitzaileak erabakiko du nora jo, ez? Baina beti usten baduzu dana bide batetik eta bide batera, eta dana itzita, eta dana beste bidea ez da inoiz aurrera joango. Eskerrik asko.